Kaixo gaitukideak! Zer modu zaudete? Hau bizi eta belarriak prestitan aldituzu azken egun hauetan. Euskaldia bukatu da eta orain gure sari bereziak banatzea tokatu zaigu. Halaxe da Eneko. Eta gure irabazleak nor izan diren jakin nahi baduzue, aurrera challengea! Kaixo! Euskaraldiko erronka partekatu genizuen orain dela aste batzuk. Erronka gauzatzeko lehenik eta behin euskalekin zerikusia duten herriko 7 txokoetan aurkitu behar izan zenituzten QR kodeak. Koldo Mitxelena plazan eta Lineko eskulturan, Xenpelar Aeka euskaltegian eta Josep Antoni Aranberrian izenean zauden horietako batzuk. Beste batzuk ordea, Mikel Abaren mosaikoan, Lekuona fabrikan eta Foru plazan kokatzen den Xenpelaren eskulturan aurkituko zenituzten. Helburua euskaraldiko bideoklipa berritzatzen, dantzatuz edo ondo pasatuz. Lortu dugu da uste duzu? Bai, nik uste baiet. Bideoklip polita galditu da, Bai, ordua bideoklipa. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Daitzez hitz, euskaraldiariekin. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Daitzez hitz, euskaraldiariekin. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, tatarara, tatarara. Entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Bideoklip bikaina. Eskerrik asko parte hartu duzuen herritar guztioi. Baina Gari, nork irabaziko du mitologiki esgelarako 5 lagunentzako bonoa? Nahastu izenak eta... Ikus dezagun... Hauxe! Zorionak, Itxaso López eta Egoa López.
zuena da saria. Gozatu eta jarraitezazue hau bizi eta belarri prest izaten. Agur! Jada izan dugu challengearen berri, eta orain lehiaketaren txanda da. Saria banatu horretik gogoratu izagun kontzeptu ezkutuko arrastoak. Forma desberdinetakoa izan daiteke, baina arruntena borabila da. 11 egunez, paparrean eramango dute jantzita milaka lagunek. Pilotalekuko frontisean izen bereko elementuak topatuko duzue. Kontuz, jartzerakoan bihotuz izotatu ezakezu. Kontzeptu sekretua txapa zen. Parte hartu eta asmatu duzuenen artean zozketa egingo dugu. Eta irabazlea... Aroa Redondo da! Zorionak, baitu bixera zuretzako. Tira ba, sariak banatuta amaiera emango diogu errontak saioi. Espero dugu gure proposamenekin ongi pasatu izana. Guk primeran pasatu dugu. Hurrengo urtean hemen izango gaituzte proposamen berriekin. Baina bitartean bat, izue plaitu mingainak... Eta guzti euskarak! Agur!